Beti da gai interesgarri, ez? Denongan da ona eta denok markatu izan dutuna. Bai, beti da interesgarrie gustatu zait ipuien, eta bueno, irudikiteko garaien baliabide interesgarrinak aprobetxatzen saiatu nahi. Eta edizio aldetik esan nahi nuke. Eta batzan irudi asko sartu behartziela, ez? Testu ez da oso luzea, baina irudi dezente dauzke. Eta hori da gauza da aprobetxatu dutena ondo sakondu alizateko historitan. Eta bestea, kolorek erabiltzean. Eta hortan sartu naiz, barneratu naiz, asko gozatu dut. Uste dut oso ipui sentikorra dala, eta bai kolore bidez, eta bai pertsonaien sortzean bidez saiatu naiz forma ematen historioi. Esan bezala, pertsonaien sortzeak garrantzia handi hartu du, ze, bueno, bai protagonista Nikerren izaerak garrantzia handia dauke historioan bai. Orduan, eta bai bestenak ebai, ze hasten die erabateko izaten, o espero dezu erabateko izango diela eta erabaten jokatuko duela, eta askotan sorpresak ematen. Eta hoxe. Koloreak, paisaiak garrantzi handi hartzen du, ze deskubritzeu paisai bat etzuna ezautzen. Orduan, saiatu naiz horrire garrantzi ematen, eta udaizkena da, kolorek aldatzen dihoaz, paisai aldatzen dihoa, mutiko aldatzen dihoan bezala. Eta hoxe, anilinak erabili ditut, eskuzko lana da, eta beste. Nire txikitako argazki ikusten dut.